Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon edo kalo apogetma. Gaur saioa Greziatik egingo dugu. Ai, Greziatik nahi bainik. Hala ere, kalo apogetma zuri ere inigo. Bale. Gaur grezieraren nazioarteko eguna da eta. Egun hau hautatu zuten Dionisos Solomos, 19. mendeko poeta greziarraren heriotzaren urteurrenaren omenez. Solomosek askatasunaren ereserkia poema idatzi zuen, gerora Grezia eta Zipreko ereserki ofiziala bihurtu zena. Bagoazen Greziaren mesedez. Benetan goiuri. Eguzki hartzera pixka bat. Bai, hemen ere eguzkia badago. Baina Grezian eguzkia bestelakoa da. Bai. Uste dut, ez dela Greziako jaki tradizionala, baina gaur pizzaren nazioarteko eguna da. 2017an UNESCOk pizza gizateriaren ondare inmaterial izendatu zuen, sukaldaritzaren artea belaunaldien artean transmititzagatik. Baina badu lotura Greziarekin, pizza hitza grekotik dator, pektos hitzetik, hau da solido edo koagulo hitzetik. Some pizza man. Give me some pizza. Give me some pizza. Give me some pizza. Begira, duela urte bete, Italia jatorriko musikari bat zendu zen, Chick Corea. 2021 otsailaren 9an zendu zen, 79 urte zituelarik. Chick Corea jazz fusioko piano jotzaile ikonikoena da. Jazz fusio kontzeptua raro xamarra da, jazza berez fusioa delako. Baina Koreak nortasuna eta ospea eman zion estilo berezi honi. Bostonen jaio zen, baina gaztetatik New Yorken topatu zuen haren tokia. Latin jazz eta bossa jazz korronteetan murgilduz eta hor noski Stan Getz eta Mongo Santa Maria handiekin arituz. Horregatik hasieratik estilo ezberdinen arteko elkarketa izan zen bere burua adierazteko erabiltzen zuen hizkera nagusia. Chick Corearentzat musika topagune espiritual eta multikultural handia izan zen. Aurrekari horiei esker, Miles Davis beti gazte zinguratzen zena, Korearekin harremanetan jarri zen, bere bi diskotan pianista eta teklatu jotzaile izan zedin. In a Silent Way eta Bitches Brew diskoetan izan zen. Egun, jazz fusioa deitzen diogun estiloaren mugarri direnak. Esaten dute disko horien grabazioan ezagutu zuela Koreak bere aliatu handienetariko bat. Fender Rhodes, piano elektrikoa, ondoren bere estetikaren parte izan zena. Davisekin aritu ondoren Return to Forever taldea sortu zuen, bere lehen formazioa honako hauek osatu zuten. Chick Coreak teklatuetan, Stanley Clarkek basuan, Joe Farrell saxo sopranoan eta Ayrton Moreira perkusioan. Ayrtonen emazteak, Flora Purimek, taldeari ahotsa jarri zion gainera. Esperimentazio denbora baten ondoren, 1962ko otsailean lehen albuma grabatu zuten, taldearen izen berarekin, Return to Forever. Urtebereko iraian Light as a Feather grabatu zuten, jazaren eraginetatik berrinterpretatutako melodia brasildarren bilduma. Bigarren disko hortakoa da Spain lan ospetsua. Chick Coreak irmotasunez sinesten zuen transmisioan. Lekukoa belaunaldi berrietara pasatzeko gogorrek Chick Corea Academy, Chick Corearen Akademia, deiturikoa sortzera bultzatu zuen. Bertan, mundu osoko musikari gazteek
txikoreaz hitz egiten entzuten zuten. Arazoak azaltzen zituzten, konponbideak eskatzen zituzten, beren konposizioak azaldu, pieza klasikoak desera ikitzen zituzten. Baina bapatean Koreak bere klase virtualetan agertzeari utzi zion, zerbait gaizki zebilararen zurrumurrua zabaldu egin zen, eta orduan bere managerrak kontatu zuen Koreak minbizia zuela. Hil aurretik mezu bat idatzi zuen, hildakoan bere familiak argitaratu zezan. Entzun dezagun merezi du eta. Eskerrak eman nahi dizkiet nire bidaian musikaren sua piztu duten guztiei, jotzeko, konposatzeko edo antzesteko grina dutenek. Hori egitea espero dut, zuengatik ez bada orduan gugatik. Ez munduak artista gehiago behar dituelako, baizik eta oso divertigarria delako. Gurean ere teistura sartu genuen txikorearen eriotza, izan ere Euskal Herrian maiz aritu zen. Donostiako jazaldian publiko errekorra izan zuen urtetan, 14.000 ikusle bilduta. Eta soilik Zurriolako hondartzako kontzertuak iritsi zirenean gainditu zuten emaitzaura. Baina Gasteizko jazz jaialdiarekin harremana ere estua izan zen. Eta urtetan, azken hamarkadan bereziki ezinbesteko gonbidatua izan zen. Une gogoangarri ugari utzi zuen bertan, baina berezia da Paco de Luciarekin izandako 2013ko jaialdiaren itxiera ekitaldi hau. Askotan kontatu dute Paco de Luciak jazz lenguaia bereganatu zuela txik Korearekin biran aritzeko eta jazz munduan murgildu zen hartan, baina fusioaren aintzale zen pianistak ere asko edantzuen flamenkotik eta Paco de Lucia beratik ere. Eta gaurko egunez, Guy Bester argazkilaria hil zen. Musikarien artean ospetsua zen eta disko askotako azaletako argazkiak egin zituen. The Rolling Stones, The Mamas and the Papas, The Beach Boys, The Birds, The Doors, Simon and Garfunkel. Bai, baina heriotzak aipatu ditu eta jaiotzarik ez oraindik. Ja, nik bat aipatuko dut. Gaurko egunez jaio zen Lukas Egibar, Gipuzkoar snowboardlaria. Bere egunetan da Egibar. Otsailaren 9an jaioa gaur, bere urtebetetzea otsailaren 11an, 2 egun barru urtebete beteko da, munduko txapeldun izan zela, eta otsailaren 10an, hortxe erdian, alegia bihar, borrokatuko du dominengatik Beijingo Olimpiar Jokoetan. Aizu, zorionak Lukas, jarraitu dezazun elurretan ospatzen. Elurretan kantari da biltzan, Marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Mendietako paretak elurretan kantari da biltzan, Marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Larun batean ospatuko dituzte Goya sariak eta Euskal izendapenen errepaso egingo dugu. Errepaso bakarrik ez, porra ere egingo dugu. Idoia Dabilaren laguntzaz, alaxe zine egin genuen eta alaxe egingo dugu. Eta keia taldea dator elkarrezketa akustikora. Gaur ez dugu podcastik, baina musika barra izango dugu. Bai, ostiral honetan, hainbat talde edo bakarlarik diskoak edo abestiak aurkeztuko dituzte eta horien inguruan ariko gara. Eddie Vedder, Al Jay, Ibil Bedi, prestatu belarriak. Piztu amplifikadoreak eta berotu balbulak. Berotu ahotsak eta afinatu gitarrak. Eta itzali mugikorrak bigarren kafean zuteko ez bada behintzat. Otsaiak 9 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi bigarren kafera. Kolonbiatik etorri da liburu mordoa irakurrita edo literaturgile mordoa entzunda eta ziurrenik bidai bakoitzean bezala bere zatitxo bat utzi eta besteen zatitxoak ekarrita. Ongi etorri etxera, Iñaki lasaetura. Parceros. Hemendik esan dute Iñaki zemuz Kolonbian dantza asko? Primeran, dantza nahi baino gehiago. Dantzarako gogora ziur izango dut, agorain beste musikarekin dantza egin beharko dugu. Goiuri ez eiza arandi, arratsaldeon. Noski dantzarako gogoa dudala. Lehenengo eguna da aste honetan gure koreografia egiten dugula. Benetan? Bai.
Orain arte ze pasada? Ez dugu egin. Arazo txupek. Arazotxua. Beti. Beti. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide. Gaur, bigarren kafeak 314 du. Arratsaldeak 4:10 eta otsaiak 9 gu hementxe 3 gara, gero 4 izango gara, eta gero 5 izango gara. Eta gero 6 izango dira eta gurtu egingo zaituztegu. Hala, ongitorri guztioi, bigarren kafera. Izarak astindu orduko ikusi zaitut zoru zonetan. Itzalen pare krisialdi handien enkrak hori ezin bera beiratu ez zaitut nahi ikusi. Terrudu naizela onartzen dudan arren, amesten dudana zin badut bete saidazun hor naizen. Txaloza parradak isildu zinela ez altzara ohartzen. Erabaki batez hartzeak ez zaitu damu hartaz libratzen. Zahartu ginela aitortuko dugu koldartu ez esatearen. Hauek ez dira 6 urtetarrak bezain helduak edo ibiliak, baino bideare luzea daramatzate. Odolaren mintzoa taldea aspaldi elkartu zen, hortxe DBH-en ari zirela, eta orduzkeroztik urte asko igaro eta lan asko egin dituzte elkarrekin. Laugarren diskoa iritsi da, laizter aurkeztuko dute, bihar izango da entzungai plataforma guztietan, baino, bazkeneko egun hauetan aurkeztu dute azkenak, eta 6 urteren alderaketa hori egin dut, hemen ere badagoelako denboraren igarotzearen referentzia, garaitezinak izan otearen referentzia horiek, garaitezinak hitza berar erabiltzen dute, eta kantu ederra osatu dute diskonetarako gainera, taldeko kide diren Jon Irasorza, Beñat Txueka, Joanes Txueka eta Luken Arkarazo, eta honen aitak, Kaki Arkarazo handiak, gitarra kolaborazio eta guzti osatu du disko ontarako, kantu ontan hain zuzen ere, azkenak kantuan. Izateko kontzertua. Luken behintzat gurean izango dugu, Odolaren mintzoa taldeko gitarra eta hotxe nagusia, eta akaso taldekideren batek lagunduko dio, otsaiaren gure azken akustikoan, kontrabista akustikoan, izan ere dagoeneko otsaiare osatu dugu, Iñaki, eta hortxe izango ditugu, ez? Iñaki Diegez izan genuen, gaur Kei etarrak izango dira, bizaldi datorren asteazkenean, eta 23 hortan, Odolaren mintzoa martxoaren lehenengoan, Birkit. Osatu dugu. Eta dena zeu kontatuko, datozenak datozela. Badatoz gauzatxoak, batzuk biniloa iristearen zain, baina dagoeneko baieztatu digute euren data zein den biniloa jasotzeko, eta ondo bidean, martxoan ere izango ditugu gurekin bestelakoak. Esaterako, Lezonan limusin, gogo handia daukagu erak ere gurean entzuteko, eta beste batzuk ere.
Maite duten tartean murgildu behar dugu, arratsaldeko 4:04 ditugun honetan, Iñaki Lasa etura denbora izan duzu, ez da git, arnaz pixka bat hartu eta maite duten deposito hori betetzeko, edo ez? Maite dut uktzeko depositoa beti behar du bete, ez? Beti uki behar dugu maitatzeko zerbait. Eta beti ekarri behar dugu bat saiora, eta aste honetarako nik argi dakat. Dala, norbera ez da beti konturatzen ate bat edo itxi beharreko zerbait izten dunean, baina kontziente zarenean itxi behartzen un ate bat izten ari zarela momentu horretan eta merezi dula izteak, nuzte sentsazio oso polita irutze zait, maite du sentsazio hori jakitea, behingo zari naiz itxi behar nuen edo izteko nuen ate hau, izten ari naiz, eta momentu polita da. Sí o no? Cuando casi se ha ido el día, sentado en mi tabla el viento suena como tu risa, de pie sobre las... A ver, hemen digariz ezkigun mezuak iristen gure txatean. Nire maite duta da, gaur Spotify jarri bibak Zumarraga talde berri bat entzunta, ara reggaetoia saltxeatu Spotify nahi detelako banda... Saltatu! Reggaetoia saltatu Spotify nahi detelako banda berriak entzun, kontxo. Hortxe entzun dituzu. Eta Arkakuso dio, Kaixo Lasa. Kaixo Arkakuso. Borkak dio, tope akustikoak, hori da, bai, tope akustikoak. Tarkakuxo berriro aizue, Inigi, Goiuri, Lasa eta konpainia, noiz ingo duzu irratsaioren bat Iruñetik zuzenean, akaso Laba gunetik egin zenezakete? Ui, baduz nik Labarekin anekdotatxo bat. Baina egia da, Arkakuso, handik egiten dugunen irratsaio bat kontatuko dizut. Laizzer izango gara Iruñetik, bai. Ez dakit otsailean aterako garen laborategitik. Martxorako badatoz bigarren kafeak guretik kanpo. Batzuk oso bereziak. Bueno, denak dira bereziak ateratzen garenean, baina bai, hariko gara ara eta ona. Eta udaberrira begira ere beste eskapadatxoak egingo ditugu. Beraz, joango gara, bai estatzen. Eta joango gara kontatzen nora eta noiz joango garen. Baina lehenago Goiurik bere maite duta kontatu beharko digu. Ez, gaurko eza maite dut, gaurkoan maite dut eza da. Sentitzen dut. Maite dut eza. Baina maite dut eza kontatuko dizuet. Bazkaltzen ari ginela, gure ondoko mailan, 3 pertsona iseri dira eta eskatu dute. Hor kartan zegoen plater bat, ez zaie gustatu, atera dietena, naiz eta menuan horrela idatzia zegoen, bazekiten, zerzekarren eskatutako plater horrek. Arazoa ez da etzaiela gustatu plater hori, baizik eta nola zerbitzariari ze era txar eta ze hitz itxusiekin esan dioten ez zutela plater hori jango eta beste bat behar zutela. Ez dut maite, bat ere ez, zerbitzari, dendari eta, azkenean arreta publikoan aritzen diren pertsonei gaizkiz egiten dieten pertsonak. Ez ditut bat ere maite. Gorrotu ditut. Gainera, pertsona honek ez zuen arrazoia. Arrazoia eukitza zer den, beste batera gutziko dugu, baina ez zegoen aitzakirik horrela hitz egiteko zerbitzariari. Eta gainera gertatu da gauza bat. Pertsona hau gizona zen, eta 2 emakumeekin zegoen. Eta zerbitzaria... Piskat oldartuta gainera. Bai, eta zerbitzaria emakumea zen. Eta zerbitzariak azaldu dionean zer gertatu den, eta gizon honek ulertu duenean akatsa berea zela eta ez zerbitzariarena isildu egin da. Zerbitzaria joan da, eta momentu horretan, beste emakumeari hasi zaio nola egiten duzu hau, ikusi, zure erruarengatik begira ze itxura eman dudanik, zer pentsatuko du nitaz, eta momentu horretan pentsatu ez barkatu. Osea, ez da bestearen erruz izan. Zuk oso itxura txarra eman duzu, eta han eseritak egonden guztiok pentsatu dugu ze tontoa zean, zuk erabili dituzun hitzengatik eta ez zure maikideak eskatu duen platerarengatik. Beraz, ez ditut bat ere maite, horrela arrotasunez zerbitzarien aurka jartzen diren pertsonak. Bini irakurri nuen tweet bat edo txio bat, edo zeize meme bat, meme bat etzen gauza serio zen, baina esaten zuen preliminarrak ez dira sexu orala. Preliminarra da
Ikustea nola- sexuekiko dezun pertsona horrekin zerbait hartzera joan eta zerbitzaria nola tratatzen duen ikustea. Guztizados. Como de 3:30 de una tarde de sol de un domingo sin feria. Nik maite dut atzoko berri bat eskeniko diot, ze bada Extremaduran, Espainian, alako isla moduko bat, Valdecañas izeneko irla bat, laku bateko irla da, ez dago itxasuan noski, Trujillo iparraldean, Toledotik ezkerretara, ez dakit, mapan Espainiar edo Iberiar penintsularen erdian ia kokatuta. Eta hor, kapitalismoaren izenean eraiki zituzten, ez dakit, ikaragarrizko golf zelaia, hotela, luxuzko resort delako horietako bat, etxe bizitza batzuk ere noski, politikoki ondo kokatutako eta kapitalismoaren mesede eta olatuan biziden jende horrek bizitzeko edo udaran anigarotzeko modukoak, eta ekologistasen akzion elkarteak hori salatu egin zuen eta eskatu zuen hori inguru natural bazala, etzera legerik errespetatzen eta ikarrarrezko inpaktua zuela. Extremadurako auzitegiak esan zuen ezetz, hori horretan mantentzitekeela, baino epaitegi gorenera joera mantzuten eta gorenak, supremo delakoak, esan du, bota egin martirela, hautsi egin martirela eta ez dela bidezkoa. Eta, batzutan horrelako borroketan diarduen jendeak eta elkarteak, eta kaso honetan ekologistasen akzion da, baina beste esparro askotan beste inbat elkarte dira, zenolako garaipen gutxi lortzen dituzten, eta garaipen bakoitzan nola ospatu behar den, eta kasu honetan, ez dakit, orain konstituzionalak edo beste epaitegirik kontrako asaten ez duen bitartean, lortu dute garaipena eta poztu naiz, ze nahikoa daia. Hemen ere baditu horrelakoak. Ez bantxa. Eta garaipen txiki bakoitz hori laguntzen du etorkizunean garaipen gehiago gitzeko. Konfiantza ematen dio eta jurisdikzioa ere oinarri bezala geratzen da ez. Las campanas, lo que estoy pensando. Hau esek ere etorriko direla esan dugu, Lezonan limusin eta Anai Eldrago kantu honekin, gure lehenengo tarte duze xamarrean morgildu behar dugu, ze Iñaki gaipatu digu, badatu zela, hainbate gauzatxo, baina lehenago zozketa bat egin behar dugu zuentza. Son los brazos del instante. Alzando hacia el cielo el trofeo de encontrarte. Esandakoa bagoazela aurrera eta zuekin badugula zer oparitua. Zozkatzeko ditugu Iñaki Diegezentzako sarrera bina eta orain txesango dizuegu zeintzareten parte hartu duzuen onartean eta gure galdera esmatu zenutenen artean garaiak. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Cutting down trees, they're putting up reindeer and singing songs of joy and peace. I wish I had a river.
Baina Idiegezek birak turrean bildutako kolaboratzaileen artean, hau ere badago, noski ahotsak eta musikari mordua. Baina lehengoan kontatu genizuen gurean izan zirenean, eta aurretik ere ostiral honetan akustik trio formatuan, Diegez akustik trio formatuan ariko direla Imanol Larzabal kulturetxean, Donostian, Lugaritzen, eta arratsaleko 7:00 izango den kontzertu horretan. Eta, aritu gara, gure historietan kakka ematen, zuek ere saiakeretan, batzuk asko saiatuagatik Goiuri ez dute inolaz ere asmatu erantzun zuzena, eta etzen egin zaia. Idoia? Idoia da bilauzkudunek ere utxe egin du? Ez. Aulkilokoan da biena. Aulkilokoan da bien, Idoiak ez du asmatu, eta nik badakit berak ikasketa musikalak dituela, eta ez du asmatu, Etzen erraza izango gure galdera. Hain zaiaretzen. Galdetu genien, ze 3 instrumentuko osatzen zuten Iñaki Diegez akustik trio hau, eta... Gainera, hau isetu genuen, pista sekulako eman genuen. Akordeoia, bai ala bai, 3 musikatresna hauen artean dago. Eta galdetu genuen, zein ote zen, eta inigo esango duzu zein den 3ko famatu hori. Garbi zegoen hori, Goiurek esan da bezala akordeoia bazegoela, albo batean Iker Telleria perkusionista eramango du Iñaki Diegezek, eta bestaldean Angel Unzu gitarrista. Gitarrarekin eta buzukiarekin, esango nuke buzukia nolabait ere lotzen dela Greziako musikarekin, naiz eta ez den bakarrik grekoa, horre uste dute, beste hainbat musika sefardian eta erabiltzen dela, baina tira, nahiko lehen aipatu dugun Greziako kultura horrekin ere nolabait lotzen dela. Eta perkusioari dagokionez, Iker Telleriak traste pila eramango ditu, ona bigarren kafearen laborategira ekarri zituen bezalaxe. Eta... Horixe, gitarra, akordeoia eta perkusia zela erantzun zuzena. Ez dakit zergatik askok erantzun duzue trompeta tartean zela, eta uste dugu ez, trompetarik ez dutela erabiliko kontzertu honetan, baina guk proposatuko diegu. Hala ere, askok asmatu duzue, eta asmatu duzuenen artean zozketa egin behar dugu, noski. Ze 2 sarrera bikoitz zozkatzen ditugu. Eta kutxa honetan sartu ditugu parte hartzaileen izenak. Entzun. Ez dakit entzuten den, baina... Entzuten da. Oso ondo. Hemen daude papertxoak. Eta paperak 2 atera barko ditugu, noskiz? 2 sarrera bikoitz zozketatzen baditugu. Papertxoak aterako ditugu. Ondo derituzue? Uste duzuen ere eskua pekaturik gabea dela? Pasa palabra. Ui. Bale, orduan, atera nahi dezuzu papertxoa kutxatik? Probazen, aterazuk. A ber, arkakuso, tongo, ezin duzu esan, ez balin badugu oraindik zozketa egin, nola da posible? Ez badare, zeten du. Ez badare. Ez begira, hemen daude papertxoak. Begiak itxiko ditut. Eta sartuko dut eskua, eta paper bat aterako dut, eta gero bigarrena, 2 batera agian liatu ingo naiz, bale? A ber, begiak itxi ditut, ikusten da hemen kamaran? Bai. Bale, bat aterako dut, Hoxe beha. Bale, iriki ditzazket begiak, ja. Maili Arana. Hombre, Maili Arana biolin joleak ezpalimadaki ze instrumentu diren, gaizkiari gara. Maili Arana, 2 sarrera ostiraleko kontzerturako zuretzat. Eta orain, bigarrena atera behar dugu. A ber, berriro begiak itxi ditut, Bazpare. Ondo itxi dituzu Goiuri? Bai, begira. Bale. Hemen beste bat. Buelta eman, ze. Bai. Zet ikusten. Igual grekoa bazan, baina... Nekane Alzelai. Nekane Alzelairentzat beste 2 sarrerak, Maili Aranak eta Nekane Alzelaik eramango dituzte 2 sarrera, eta parte hartu duzen guztioi, eskerrak, ara ere, sarrerak eskuragarri dira, Donostia Kulturako webgunean, eta nahi baduzue, guk uste dugu oso gomendagarria izango dela proposatutako kontzertua.
Hemendik arkakotxok esan du goiurazoa. Eta ez nabil jogurrez betetako goiarazari. Baduntz, oso ondo, arkakotxo, oso txisteona. Venga, gero eta I love you goiuri dio. Oso ondo. Ez zaitu gustatu. Ui, haserretu zaigu. Bai. Akordo idoinu betaz gozatuko dute, Maili Aranak eta Nekane Altzelaik eta norberak erabakitzen duen haren lagunak. Guantxe Instagramen jarriko dugu, biek Instagram bidez parte hartu zuten, eta hori da, idatziko dizugu. Jakin dezazuen, ostiralean kontzertu hori baduzuela, eta gainontzeko esan da bezala, gure gomendioa, Imanol Arzabal kulturgune hortara hurbildu, eta ostirale iluntzean, Iñaki Diegez akordeolaria, Iker Telleria perkusionista eta Angel Untzu gitarristak osatzen duten akustik trio hortaz gozatzea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. Mila 1957an, Bill Haley Londresera ailetu zen rockero ipar-amerikar baten lehen bira britainiarrari ekiteko. Heathrowkeko aireportuan 5.000 zale zituen esperuan eta sekulako istilua sortu zen. Rock and rolla pixkanaka mundu osora zabaltzen hasia zen 50. hamarkadan eta Ingalaterran bere biziko arrakasta eta eragina izan zuen. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Gelditu makinak. Saiatu zara inoiz maonesa egiten?
Dataile txiki batzuk kontuan hartuz gero, azken emaitza asko aldaliteke. Alegia, aldea dago, irabiagailua hasieran ontziaren ondoan mantentzen duzun, eta ondoren pixkanaka mugitzen hasten zaren, edo ez. Baten bati, okorrituko zitzaion hori ere. Okorrentziak izan dutenak, gurean ditugun Carlos Alejandre eta Hortziak izu. Etxetresnen orleztapen urteen kalkulua garatu dute. Jakina, aintzat hartutako parametroetan, badago alderik. Alde ez ari garela, beti alde gauzkan kolaboratzaile baten txanda da. Arantxa Irieder dugu gurean eta eskuti dakar Martia Irigoyen biharko lurraren elkarteko kidea. Aldeak alde, aldiro ez gara deskubretzen aritzen. Tartean, aholkuak jaso zalea gara eta horretarako 2 pilulagile izango ditugu aldean. Energia pilularen arduradun Oier Etxebarria eta musika pilularena Etxaun Arregi. Ez alde egin entzule, gelditu makinaken 17. abiatzear da eta. Jada entzungai duzue gelditu makinakeko azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Keep calm and bigarren kafea. Aipatu dizugu Iñaki Lasaituraren eskutik hainbat nobedade, etorri direnak, datozenak aipatu behar genizkizuela, eta hemen bota digute, galdera bat datorrenari buruz, Goiuri. Baina, azak galdera mota den hau. Gorkak dio, duda bat daukat. Erosiko ditut Izaro Andresen belodromoko kontzerturako sarrerak maiatzaren 7. Ze zalantza mota da hori, Gorka? Noski, erosi, bi aukera dituzu. Pistan, zenbakitu gabeak edo gradatan zenbakituak. Nahiago dezuna, bietan uste dut sarrera geratzen direla oraindik. Ni joango naiz eta pistara noa. Hor inguruan, nire inguruan egon nahi balin baduzu. Ba, pista bat eman dizu, Goiurik, zer egin behar duzunaren inguruan, Gorka. Noski Gorka, erosi, Izarok esan duenaren arabera, kontzertu oso berezia izango da, eta azken orduetan, bere sareetan ikusi dugunaren arabera, gonbidatu bereziak egon daitezke kontzertu horretan, beraz, animatu. Eta etzi kaleratuko du kolaborazio berri bat. Hori da, Delirios abestia moldatu du eta Zahararekin abestu du. Ea bi poparen erregin hauek nola moldatzen diren. Baina gu poparen ez, ezagit rockaren edo ze giroren erregeari garen entzuten Iñaki Lasaitura. Ba, rockaren, gruntxaren edo musikaren zuzenean. Uien, Bueno, ari beder oso tipo ondia da, Bai, badakit, baina musikaren errege, ez dakit, kontzertu potoloa da, Bueno, poparen erreginak ere potentea da, bai, baina nik esaten dudanak ez du baliorik. Eta guk esaten dugunak bai? Musikazaletasunian adituak zaretezuek. Musika zaletasunen aditua, baino ezaugarri kutregorik ez detentzun inoiz musika zaletasunen adituak. Osa, zeate, afizionatu batzuk, baino afizionatu izate horretan... Gorenak. Osa, deitu iguzu gixajo gorenak. Globero batzuk gea. Bai, oida. Domingeroak. Zer da globero izatea? Igandetan bizir eta 10.000 eurokoarekin ateratzen diran txirrendulari ez diren zale horiek. Serio hartzen dutenak, baina... Zin dut ez da itzein, ez da ez, Aficionaus, zeatela unos aficionaus, diote hemen. Ojo, musika zaletasunean eta ez musikan. Ojo. Pertsonanek esaten duenean zuri gauzak, pikatu. Baina gero guri esaten digunean, hortxe sartzen duzu. Barkatu. Esan musikaren errege edibaderrek zer dio ba. Zer. Kabroia, Oso jende gaiztado hemen, Zuk esan duzu, zeinek, eta esan diozu kabroia Iñakiri. Eske reincidentzia hori nik aukera eman dizut, ondo esan zen ezan. Bai.
Iñaki berriz ez, zuzenean daska. Bale, bueno, Pelikulakoa zera Darth jarraitu Vader. eta ni, wow, Beder zuk esan dezu, eski. barkatu. Aholkiak orainetan. Bueno, gauza esango dizuete, sarrerako ingelesezko izen batzuk nola irakurri ditugun denok hartuko bagenu aintzat, hemen denok isiltzeko. Hori bai. Bai, denok. Bueno, Brother the Cloud honekin, Horixe, bera. zerbait kontatzeko bagenuen. Bai, otsaian gaude konturatzeko urtea hasi da formartzen, entzun ditugu ja da urteko hainbat berritasun, eta iaz bezala otsaia dator, bero. Ja ipatu dugu bat, ez? Ipatu dugu bi egun barru Izaro erreginak aterako dula beste erreginarekin, Zararekin abesti bat, eta ez dira bakarrak, ze izan ere nik uste dut ostiral honek 24 ordu izan beharrean 48 uki beharko lituzkela, dazkagun abesti guztik entzuteko. Ze, azteban naiz zerrenda esaten, Al J, Amorphis, Amos Lee, Big Thief, Benny the Butcher, Chase Matthew, Dan Adriano, and the Big Owns, Donna Missal, Dustin Lynch, eta horrekin dera bakarrik iritsi naiz, gero daude Eddie Vedder, Foxys, Frank Turner, James Morrison, Jason Mraz, pila bat daude, disko ateratzen dutenak, bi egun barru. Zer du otsaiaren 11ak? 0-2, bat, algoritmoekin zerbait sortzen da, ilargiarekin zerikusia du, zergatik hau? Edo, akaso urtarrian ez zuetean nahi jendeak diskoa? Eta otsaiara itxoiten du? Gabonetara iritsi ez denak urtarria pasatzen uzten dut eta otsaian sartu? Urtarria... Edo, akaso musika industrial mainstreaman badago zerbait? Otsaiak 11. Bai. Bostokit. Oain dela este bete ere disko desente ateazien. Memoriztak izkit noski, baina mentxe daukat zerrenda bat, eta Two Saints, Animal Collective, Bastille, Black County New Road, Florence and the Machine, Jennifer Lopez, Korn, One Republic, badiala izen nahiko ezaguna gainera, orduan ez dakit mainstreamaren, ez mainstreama baizik eta musika mainstreamaren industria, baizik joan dioiek, Epic eta Legacy eta guzti horiek zerbait dakaten jakiteko otsaia dela una interesgarria musika sartzeko. Begiratzen ari naiz eta hemen jartzen du otsailaren 11 dela emakume eta neskatoen zientzian lan egiten duten emakumen eguna barkatu. Nastu naiz. Akaso emakume zientzialari batek azaldi ezauke algoritmonen atzean zer dago? Hori esan zen, bai. Algoritmonen ez. Erabaki honen atzean ze azalpen zientifiko dagoen. Bai. Bigara, zutabe bat, bi erro, lau begi, lau esku, hileko, bihar kantatu ezin gaur kantuan hauzun, zara nahi zara. Abesti hau ez da berria, eta bertsio hau berriagoa da, baina urte bukaeran iritsi zaigun. Baina zergatik ari gara ibilbedi, eta kasunetan Broken Brothers banekin entzuten, bereik ibili delako esaten sareak xirikatzen pixka bat, ezan dute, gauzatxoak datoz, eta datorrena da, ostiral honetan, beste abesti bat. Bereik esaten dute, hautatu beharko duzu orduan. Nik hautatu bet. Ostiralean, abesti hau ez, baizik eta aterako duten abesti berria entzutea. Eta bitartean, bertsio hau. Inork ez gaitu ezagutzen, negua da, eta zu hotzik egiten, leio ireki bat, zalantza guztiak argitzen. Eta nik bota dut zerrenda luze bat, gainera deraino bakarrik iritsi naizena, baina figatuko zenaten dena nazioarteko taldeak zirela, eta naiz irratian eta gure artean eta euskeraz, nahi ditugu gauzak etxera ekarri ere, eta etxera... Ere, entzuten ari garen honek, Iñaki, oso nazioarteko produkzioaren eta kolorearen... Hau lasai asko ingelesez jartzen, betiko ez, euskera. Eta esango zenuka, bai, hau da, ez dakize zigilutako musika hau, kesi Manchester edo ez dakit Nor edo Bristol. Hasiko zen jendea horrekin txorakeri asko esaten, edo batzutan esaten dela. Bai. Eta gartxotun zeinek, bera bakarrikan, hau iteko
habilidade hori dauka, ze Durangoko azokan, egon ginen berarekin, luze eta zabalitze egiten, eta ardurako argitaratu da zeukan Gau proiektuaren, bere proiektu berriaren, barrako proiektuaren lehenengo abestia, gainagoatzen naiz, gure artean izketan egon ginela pepinazo bazela abestia, oso abesti hona zela, eta berak aipatu zuen proiektu honen baitan, jungo zela astero abesti bat ateratzen, no, bi astez behin, ez batzen hori nola zen, eta bueno, kumplitu du. Hor dabil, astero, gurain entzuten ari gara abestia, baina nire konbendioa da YouTubera edo jutea behin saioa bukatuta noski, baina YouTubera jotea, ze Gartxote berak aipatu zuen, hau bazela proiektu bat ez soilik musikala, baizik eta poliedrikoa, bazituela gauza asko, eta horietako bat zela, bera antzez lanak eta egiten ari zela, eta hori sartu nahizula abestietan, eta proiektu honetarako proiektu hobeto ulertzeko eta gehiago gozatzeko, oso aproposa da bideoklipak ikustea. Oso interesgarriak. Eta hoxen, jendeak nire gomendioa jarraitu nahi badu, bideoklipa jartzeko YouTubeen, ze abesti guztiek badute lotura bat, badira bideokliparekin ere antzekotasun bat badute, bai bera kamerari begiratzeko modua, bai mugitzekoa, bai musikarekin lotuta nola egiten duen, baina 4-5 bideoklip hauek denak desberdinak dira, aktore desberdinak parte hartzen dute. Oraingoan ez dut izena goratzen, baina bueno, ume bat edo bintzat 10 bat urteko ume bat agertzen da bideoklip honetan, aurrekoan bera bakarrik agertzen zen, beste baten emakume aktore batekin ere ez dudala bere izena goratzen eta barkatu, baina oso interesgarria iruditzen zait eta nik uste askotan proiektu hauei edo musika honi ez diogu hainbesteko begirunea edo hainbesteko begirada ematen Euskal Herrian, uste hori ere aldatzen ari dela eta oso interesgarria da. Hurrengo astean ubiko dugu Gartxot gurekin, ez dugu horri buruz galdetuko. Bizaldirekin dator. Bizaldirekin. Durango aipatu genuen, bere proiektu aniztasun hortan ere bananasekin ari zela, Bizaldirekin, Gau berarekin, eta... Ez dakit, bipolaritate bat daukan hor musikalki behintzat, baina... Sormen gaitasun handia behintzat, bai. Gozatzen dula sortzen. Dudai gabe, baina zuk izan da bezala sortzen, Gau honen kasuan, pixkate musikatik ara eta gorez, bideoekin koherentzia asko, eta lanketa oso sakona eta landua. Eta oso ondo pentsatutako zerra, nabari da, ertzu guztiak edo kalkulatuta izan dituela, eta bintzat denbora asko eta mimo asko eskaini izan diola honi. Baina entzuten ari garen hau ez da Gartxotun zainen proiektua. Ez, berriro nazioartera egin dugu salto, eta esan dugu Gartxotena mimo handiz egindako zerbait dela, eta espero dut disko hau eta entzuten ari garen hau ere mimo handiz egindako zerbait izatea, zeren eta Altxei taldeak 5 urte eman ditu disko bat egiteko. Eta askotan aipatzen dugu ez dugula zertan entzuleek edo fortzatu behar erritmo batzuk edo jendeari esan aizue, baina atera disko bat. Baina bai Altxeiren kasuan izan dela talde bat jotzen jarraitu dula, aktibo egon direla, ez da atxeden bat hartu dutela. Orduan faltan botatzen zen pixka bat disko bat ateratzea, ostiral honetan argitaratuko dute The Dream izena duen diskoa, eta dagoeneko 4 bat abesti, aurrerapen abesti argitara dituzte, uste geroz eta taldek, geroz eta aurrerapen abesti gehiago argitaratzen dituztela, diskoen aurretik, lehen agian izaten zen disko atera, single bat, eta gero single hori luzapen amatea, baina geroz eta gehiago perretzen ari dago, ez? Hor bai brometan esan dugun algoritmoek daukatela zer ikusia, ze plataformen radarrak argitalpen bakoitzeko sortzen duen bizibilidadea, bikoiztu, irukoiztu, laukoiztu egiten da,
aleka orkesten dijoan disko baten kasuan, orduan. Bai, gero eta gehiago formatu horrek funtzionatuko du. Naizela izango bakarra, pasatzen agian batzutan Spotifyn sartu eta daukaz aukera zuretzako, jartzen duten zuretzako musika edo zuretzako musika berria, eta sartzen naizen bakoitzean, lehenengo 6 aukeratuta, 4 minimo singleak bakarrikan dira. Edo remixak, edo zer edan. Bai, horre radar release, edo release radar izeneko lehiotxo batera agertzen da. Release radar. Eta, bueno, bazkenean atera berria den hori, radar horrek bilatzen dizu eta jartzen dizu aurrean, eta horrek entzunaldi asko ematen dizkio artistari, eta gaur egun Spotify Artist aplikazioan artistak ere jakin dezake nondi datozkion entzunaldiak, eta atera berria den zerbaiten kasuan, entzunaldien kopuro handi bat radar horri esker gertatzen dira. Egia da gero algoritmoak lotuko duela artistaren musika antzeko artistekin eta estiloekin, eta publikoa gutxi gara bera finkatzen joango dela, eta zuri akaso ez zaizula agertuko bater entzuten ez dezun musika estilo bat, eta entzuten dezun girotik gehiago agertuko zaizkizula, baina horrek asko laguntzen dira. Gizu alt-jake zergatik izan adun alt-J? Nik baina esan. Ez balin badakizu. Ez, baina jendeak ez dakit. Que txulito etorrian kolombiano, alto? Nik baina kontatu. Esan dizut, musika zaletasunean adituak zinatela eta, claro. Nola ez tezu jakingo. Nik ez dakit, Ideiek ez dagoet. Pentsatzen nintzen alt-JJ teklatuan zeletxe pasatzen dan. Irukia. Probatu. Baina ez gutxi. Nahiko gauza badauzkaten, gure emisio honetan martxan, gero probatuko. Egiten balin baduzu, iruki bat agertzen da, eta taldearen simboloa irukia da, eta referentzia asko egiten dizkiete irukiei kantuetan, eta aldi egiten baduzu, irukia agertzen da horregatik. Bueno, Goiaren gai horri heldu aurretik, eta Laizer gurien idoia dabile auki aurretik, azken kantu baten inguruan ere aritu behar dugu. Frank Turner entzuten ari garela esango nuke, eta gu komunan dugun lagun bat oso zalea da. Zagitak izun, baina gure lagun bat oso... Izen xelebre xamarra dauka? Bai. Nazioarteko izan daiteken izen badauka. Harriet. Hemendik besarka da bat Harrietik. Nik Harriet Frank Turner zalea zanik? Oso zalea. Ez dizita espaldi gomendioak pasatzen. Eskatuko bazen nuke, segurazki izan. Bai, tarteka eskatu izkiot eta pasa izkiot eta gauza honaskoak nik adiez, nola da? Ark ere oso gustokoa duen da zuk ere esango nuke. Ui, pista! Jarri izan dugu hemen. Nungoak dira. Ez dakit nongotarrak diran, eta estiloari izena jartzea ere denetarik egin dute. Tondra. Tondra ze estilotan kokatzen duzu? Post-rock, post-metal, pixkat horretan. Ondo. Tondra arrieta izker deskubritu nuen. Nik uste Frank Turner izan daitekela ezagutzen duten entzako eta ezagutzen ez duten entzako oso aukera proposa. Dalako, punk rocketikan dator bera, berak zituen taletatikan, baina orain egiten duen musika oso entzun erraza da, eta nik esango nuke, pixkat rocka edo pop rocka edo punk rocka edo gustatzen zaion jendeari oso atsegin egin dakiokela hau. Oso definituko nuke entzun erraz bezala. Gauzatxo gehiago badatoz eta kaso datozen datorren asteazkenean Iñakirekin helduko diogu. Otsaiaren 11an gertatu diren horiegin guztiei tartetxo bat egitera, baino gaur aurrera egin behar dugu, eta Frank Turnerren azken konpasa hauekin utziko zaituztegu, segituan aurrera goaz, 5 gutxiago izango dira Laister, hemen txegara bigarren kafean naiz irratiaren sintonian. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
astelehenan esan genizuen, guk Goya sarien inguruan porra egin bar genuela eta euskal aukerak ere errepasatuko genituela. Esan genuen hori, Gorka Santestoanek idatzi zigunean, bai Gorka, Idoia da bilamentzegoen, da esan genuen, Idoia ere etorriko da, eta Idoia gaur ere engantzatu dugu gurerako. Arratsaldeon, Idoia. Arratsaldeon. Eta, pres gaude. Pres gaude? Nik uste dut baietz, ez? Bai, noski baiet. Asteazkenetan musika izaten da gure saioko protagonista, baina gaurkoan musikak tartetxo bat egingo dio zinemari. Batzuetan, lotura bereziak sortzen baitira pentagrama eta fotogramen artean. Atzo Oskar sarien izendapenak jakinarazi zituzten, eta bigarren kafean aipatu genuen ilusioz, Alberto Iglesias donostiarrak izendapen bat jaso zuela. Soinu banda honenarengatik Oskar saria jaso dezake musikariak. Pedro Almodóvar zuzendariaren Madres Paralelas pelikularako egindako lanarengatik. Laugarren izendapena da Iglesiasentzat. 2005an The Constant Gardener filmarengatik lortu zuen, 2007an The Kite Runnerengatik eta 2011an Tinker Tailor Soldier Spy lanarengatik. Orain honetan saria jasotzen badu, ez dakigu non jarriko duen. Dagoeneko beste sari mordoa lortu baititu. Eta artean 11 Goya sari, La Ardilla Roja, Tierra, Los Amantes del Círculo Polar, Todo sobre mi madre, Lucía y el sexo, Hable con ella, Volver, Los abrazos rotos, También la lluvia, La piel que habito eta Dolor y Gloria filmetako soinu bandak egiteatik jaso zituen Goya sari hoiek. Eta aurten, beste bat jaso dezake. Bai, larun batean, otsailaren 12an, ospatuko dituze 36. Goya sariak. Hauek Espainiako Zinema Akademiak urtero banatzen dituen sariak dira. Eta golardoa Francisco Goyaren brontzezko irudia da. Esaten dute asko pixatzen duela, buru handia dela. 1987an izan zen lehen ekitaldia, eta orduztik 100 sari banatu dituzte. Euskal sarituak ordea ez dira inbeste izan. Adibidez, 2005 urtera arte itxaron behar izan genuen lehen aldiz euskera hutsezko film bat film honenaren izendapenetan ikusi ahal izateko. Filmura loreak izan zen. Hala ere, ordurako Euskal Herriko hainbat artista jasoa zuten euren Goya saria. Alberto Iglesias berak 1982an lortu zuen lehen izendapena, Julio Medemen Bakas pelikularengatik. Urte hartan ez zuen saririk jaso, baina Medem donostiarrak Gidoi honenaren saria eraman zuen. Adibide gehiago botako ditugu. 1981an Javier Agirre Sarobe Ibartarrak argazkilaritza honenaren saria jaso zuen. 2004an Euskal Pilota Larrua Harriaren kontra dokumental honenaren saria jasotzeko lehian izan zen. 2005an Pablo Malo donostiarrak zuzendari berriaren saria jaso zuen, Frío del Sol Invierno pelikularengatik. Ui, zaurpegi jarri dezuen jogo. Nola da pelikulan izena? Frío Sol de Invierno. Zesan dut. Frío del Sol de Invierno? Ez gai nahi zemen eguzkia ikusten. Teitxu. Eta hotza daukat. Eta esan dut. Ze hotza, eguzki... Manga mutxetan emakumia. Bai, egia da. Jarraitu dingo dut, bale? Marta Etura Gipuzkoarrak 2002, 2005 eta 2006 urteetan izendapenak jaso zituen aktoreen kategoriatan. Noski, 2009an Zelda berraunda amaika filmarengatik saria jaso zuen arte. Hauek adibide batzuk dira, gehiago da daude, baina eske ezin ditugu denak aipatu. Hala ere, esan bezala, 2015 eta loreak badirudi mugarria izan zirela. Loreak filmak 2 izendapen jaso zituen, pelikula honena eta soinu banda honena, Pascal Gainek egindakoa. Loreak Garaino Goenaga tandemak zuzenduriko bigarren filma izan zen, baina ez azkena. 2017an Handia egin zuten, eta sekulako arrakasta lortu zuten. Historioa askok ezagutzen genuen, altzotik gertu bizigarenok behintzat bai. Lehen Karlistaldian borrokatu ostean Martin Gipuzkoako bere etxera itzuliko da. Eta han, harrituta bere anaia Joakin oi baino asko zere handiagoa dela aurkituko du. Mundu osoak lurreko gizon handiena ikusteko ordaindu nahi izango duelakoan, bi anaiek bidaia luzeari ekingo diote Europan zehar. 13 izendapen lortu zituzten, eta horietatik 10 jaso. Gau hortako garaien nagusiak izan ziren zalantzarik gabe. Sarien artean honakoak eskuratu zituzten. Aktore berri honenaren saria Eneko Sagardoik, jantzi honenen saria Saio Alarak, Ia Pandigi eta makillaje honenaren saria Ainhoa Eskitxabel, Olga Cruz eta Gorka Agirrek, eta musika honenaren saria Pascal Gainek. Eta pasaden urtean euskaldun asko ikusi genituen Goya sarietan. Amaia Berasturi, Jon Elaspiur, Patricia López Arnaiz,
David Pérez Sañudo, Arantzazu Calleja, Maite Arroita Jauregi, Mikel Serrano, Nerea Torrijos, Ana Serna, Paula Iglesias... Esan bezala larun batean banatuko dituzte. Tengo sariak Leon de Aranoaren El Buen Patron filmak lortu ditu izendapen gehienak, eta marka guztiak hautsi ditu. 20 izendapen jaso dituzte. Goya sarien historian gehien lortu dituen filma. Imanol Uribe zinema zuzendari, gidoilari, aktore eta ekoizle euskaldunak Dias Contados filmarekin 19 izendapen lortu zituen, baina El Buen Patronek gainditu egin du. Hala, ze bitxia. Dias Contados filmean Javier Bardem agertzen da, eta El Buen Patroneko protagonista bera da. Hala ere, Maixabel izan daiteke larun bateko garailea. Maixabel filmak Goya sarietarako 14 izendapen lortu ditu. Horien artean, film honena, zuzendari honena, emakumezko aktore protagonista honena, gizonezko aktore protagonista honena, eta jatorrizko gidoi honena. Urko Olazabal eta Maria Zerezuela aktoreek ere etxera Goya bana eramateko aukera dute. Bigarren mailako gizonezko aktore honenaren eta emakumezko aktore berri honenaren saietan urren ez urren. Beste saietan ere euskaldunak topa ditzakegu. Mikel Serranok zuzendaritza artistiko honenaren izendapena lortu du, Alazne Amestoik soinu honenaren saria jaso dezake, Clara Bilbauk jantzien diseinu honenarena, makillaje eta ia epainketa honenaren izendapena jaso du Carmele Solerrek, eta aipatu dugun bezala, Alberto Iglesiasek soinu banda honenarena. Fernando Albizu Gasteiztar aktorea antzeztaldeko gizonezko aktore honenaren Goya sarirako izendatu dute. El Buen Patron pelikulan egindako lanagatik. Aktore lanetan ondo moldatzen da, errimetan ez hainbeste. Animaziozko pelikulen artean, hautagaietako bat Iker Alvarez Urretxuarrak eta Izea Pastor Gasteiztarrak zuzendutako Zutik pelikula dago. Eta Antxon Gomez Donostiarrak zuzendaritza artistiko honenaren saria jaso dezake, Almodobarren Madres Paralelasan egindako lanarengatik. Jorge Garrikatxe berriak gidoi egokitu honenaren saria jaso dezake, Las Leyes de la Frontera filmaren gidoiarengatik. Iban Minambres Bizkaitarra ere ikusiko dugu Nacer animaziozko film laburren parte hartu baitu. Euskal sektoreak beraz leku nabarmena izango du aurten, baina garrantzitsuena ahaztu zaigu. Orainik ez dugu apostorik egin. Hasiko gara? Ui, bai, baina erantzunak ondo apuntatu behar ditugu. Bai, gero trampa egiten didazuela. Bueno, edo zuk egiten duzu. Alare, hainaiz pentsatzen, bai, Salvador Neriotzen kantu ederra dela, Maixabel abestian abesten dutela, eta... Abestian ez, pelikulan. Pelikulan, baina igual, porra egiteko zerbait biziagoa behar dugula, ez? Bai. Zerbait... urduritasuna sortuko diguna? Edo ez? Ba, ez dakit. Ui! Nek ez dakit urduritasuna sortzen duen, edo... Beste gauza bat, bai, ez da! Bueno, bago jurizuk idatuko duzu gure apostutxo hau. Oso ondo, bale, eta hemen joango naiz erantzunak idazten. Eta gero erabakiko dugu saria zein izango denez. Agian nola burua handi bat, baina ez Goiarena, ez dakit. Nik uste amako kroketa batzuk sari edarra direla. Listo, oso ondo. Hola gehiagi ez liatzeko. Oso ondo. Ba, hasi gaitezken pelikula honenarekin hori izaten da eta ikusmin handina sortzen duena. Hemen dauzkago Maixabel, nola ez? El Buen Patron, Libertad, Madres Paralelas eta Mediterráneo. Ze uste duzu, gertatuko dela hemen? Dauzkago Maixabel, El Buen Patron, Madres Paralelas, Mediterráneo eta Libertad. Nik Maixabel esango dut. Nik ere uste Maixabelek iraziko duela. Nik komponente soziopolitiko edo erabat politiko bat horre ez. Bai, nik uste dut aietz. Iñaki? Ba, kontra memarko du norretek. Bestela denok berdina esaten bali. Egia da, ez da indibertigarria. Ba, bueno, hainbeste izendapenekin eta hainbeste hitzein da, ba, nik El Buen Patron esango dut. Gaia kroketa bat hasi da patzen, Iñaki. Nik deskarte zein dut, ez? Almodo barretzai asko gustatzen. Eta El Buen Patron, normalen hainbeste izendapen dauzkatenen pelikula honenan saria bai, pintxatzen da sari oso potentetan, ez? Egia da, baina, bueno, Almodobarren Madres Paralelasek Oscar sarietan oi hartzuna eduki du, agian horrek, ez dakit, izan daiteke bultzada bat. Esan dezakete, venga,
Oskarretarako balin badago, guk ere emango diogu. Guk ere. Bai, baliteke. Edo hor dagoenez, guk ez dugu emango. Hori da. Bide batez, ostiralean da gala, ez da, esan dugu. Larun batean. Bale, barkatu. Larun batean, Gorkak esan zuen bezala, triste dago, larun batean, Txio herriaren sagardotegi plana duelako, eta ezin dituelako bi planak bateratu. Ez dut uste sagardotegian telebista jarriko diotenik goia sarien banaketa ikusteko, beraz... Gorka, aukeratu egin behar duzu, edo sagardotegia edo goia sariak. Nik badut gogoan inotri batzutan, ostegun gizen batean, sagardotegi batean, Tolosan, nola zan, Operación Triunfoko atulado abestia atope jarri zutela, eta oso sagardotegiko girotik kanpo zegoen zerbait zen. Eta okerrena da, nahiko arrakasti izan zuela bertan ziren artean, eta oso gaztetxo ginen, 17-18 urte, olako klaseko afari morda egiten zen Usabale sagardotegian, esango dut, Iker aktorearen, paiazoaren aitak kudeatzen zuen Iker Galartzaren aitak sagarrotegi erraldoi bat zeuken hor Tolosan, da antxe jarri ziguten. Paiazoa ditu diozu Iker Galartzare? Bueno, ez da egit. Bai, oso ondo. Ez oso ondo. Horea da, paiazoa izatea. Bai. Hori dena ere bada, ez da egit. Bai. Beraz, ez da egit, igual goia sariak ere jarriko dizkiote. Gorkari, baina ez du guzti Gorka, ezaztu sufritu aukera bat egin eta gozatu Txio herriaren sagarrotegi hori. Urrengo saria, emakumezko onenaren zein da? Zuzendari onena. Zuzendari onena. Bai. Zarraukago hemen? Hemen dauzkago Fernando León de Aranoa, el buen patronengatik, Manuel Martín Cuenca, la hijarengatik, Pedro Almodóvar, Madres Paralelasengatik, eta Iziar Boiain, Maixabelengatik. Nik hemen, el buen patron. Nik bai, Aranoa. Nik baita. Gaina, hau, esango nuke idea asko gustatzen zaiola akademiari. Fernando León de Aranoa. Bai, posible. Tipo atola... Los lunes al solekin uste tira bazizuela... Bueno, nik bai. Bai, hemen ez duzu kontrakorik esango. Ez da denetan kontra egin behar, orduan bai galduko detela. Egia da. Oso ondo egiten duzu. Hala ere... Iziar Boiain... agian aldatu egingo dut, ez. Bueno, pentsa, Aranoak irabazi du. Familia pelikularekin zuzendari gazte edo nobel oneren saria. Barrio pelikularekin, pelikula txarra, hor ere irabazi zuen zuzendari onenaren saria. Los lunes al sol pelikularekin irabazi zuen zuzendari onenaren saria. Eta 3 hori dauzka. Beraz uste dute, badaukala hor bere aukeratxoa. Goazen orain Inigo emakumezko aktore onenaren sariarekin. Hemen daukagu Sonia Almarcha, el buen patronengatik, Nora Navas, Libertadengatik, Aitana Sánchez Gijón, Madres Paralelasengatik, eta Milena Smith, Madres Paralelasengatik. Hemen bi aldiz daukagu Almodóvarren filma. Nik Aitana Sánchez Gijón esango dut. Oso ondo. Aitana Sánchez Gijón. Bai, argitu behar dut, esan dudala emakumezko aktore honenaren saria, baina hau da bigarren mailako aktore honenaren saria. Edo taldeko aktore honenaren emakumezko saria. Aitana Sánchez Gijón, Madres Paralelasengatik? Zuk hori diozu Inigo. Bai. Nik ere bai, hori izango dut. Nik Nora Navas. Nik Sonia Almarcha. Aldatzeagatik, Oso ondo. Eta orain, sari antzekoa, baina gizonezkoentzat. Hemen taldeko gizonezko aktore onenaren sarian, Celso Burgaio el buen patronengatik, Fernando Albizu Gasteiztarra el buen patronengatik, Manolo Soto el buen patronengatik, eta Urko Lazabal Maixabelengatik. Urko Lazabal zoragarri dago Maixabelen, eta merezi du saria, ezagit jasoko duen. Ze, el buen patronek hainbeste izendapen dauzka? Uste dut hemen, behintzat, euskal sari bat jasotzeko aukera asko daudela. Ze Fernando Albizuren paperare oso lan ona iruditzen zait, taldeko aktore honenaren sari horretan, baina nik ere Urkoren alde egingo apostu. Nik Fernando Albizu. Nik ere Fernando Albizu. Azkenen, el buen patronek 3 ukita aukera asko daude. Bai izateko, eta, euskal herritarren alde egingo dugu. Bai, nik logika berdina ere bilizatu. Bai, jazta. Oso ondo. Manolo Solo egia esan zoragarri dago el buen patrone, baina eske Urko Lazabal Maixablekon... ez dakit.
Ez, baino egia da, asko goraipatu dela adibidez Luis Tosarren lana Maixabelen, eta urko Ola Zabalagian atzean geratu da, txaloi dagokionez, baina bere interpretazio lana piat gustatu zitzaiten. Bai, eta lehenguan nork esan zuen hemen parean duzun aktoreak egiten duela zure papera ere honez? Inigo... Nien egon, Inigo. Nimen galderak egiten, goiuri. Euskal Clint Eastwoodek. Akabaramos, Clint Eastwoodetzan. Euskal Sean Conneryk. Ez da ere. Asier Hernandezan, baina gure txistea zan, norrote zen. Euskal Marlon Brando, nahi duena izan daiteke, begi horiekin. Baina nik aipatzen nun, esango dugu, Richard Gerekin konparatzen zuten, Euskal Richard Gere, baina nik esaten nun, antzazukera, Hollywoodeko aktore gizonezko mitiko begi urdin bat. Paul Newman. Paul Newmanekin. Osondo. Bai, berak esaten zuen, aktore baten papera egiten duela parean duen aktoreak ere, ez? Hor badagoela elkar lanetik eta uste dut, bai, Tosarren lanean urko ikaragarrizko eragina duela, bai, nik ere haren alde. Bueno, Iñaki zeinan alde indu, Fernando Albizuren alde? Bai, bitabi. Idatzi gabe genuen eta. Oraingo hontan. Guazen aurrera. Bale, guazen. Emakumezko aktore onenaren saria. Blanca Portillo Maixabelengatik, Penélope Cruz Madres Paralelengatik, Petra Martínez La vida era eso pelikularengatik eta Emma Suárez Josefinarengatik. Penelopek Oscar sarietarako izendapena lortu du. Madres Paralelas lan honengatik, baina Blanca Portillo ainda Maixabel, nik uste dut Blancak jasoko duela. Bai, nik ere Blanca ikusten dut. Nik Peneloperi emango diot, ez diodalako gero Javier Bardem emango, eta... Baina... Bitako batik... Adi, jasoko du saria... Ezkarari nahiko genunetik, Ez badakit. Kroketak irabazteko... Bai, hori egia da. Bueno, batzutan bai, hori da. Baina, bai, nola, ez dioten Javier Bardem emango, eta bikote txoari seguru jasoko duen zerbait, seguru, ez du zertan, baina nire logika hori izan da. Goiuri zuk Blanca Portillo? Nik Blanca Portillo. Idoia? Nik Blanca Portillo baita. Zuk nahi zu egun hortan bikote honek aitzaki bat eukitza afaltza juteko, ez? Bietako batek... Ustuta, aitzaki askori beharko afaltza juteko, baina... Ez, baina, bueno. Oso eskuzabala iruditu zaitzure partetik. Bueno... Logika guztiak ez dira hain logikoak. Nei eskuzabalagoa iruditzen ari zait, kroketak ordaintzeko boleto guztiak berak erostea. Baina zuek oso antzeko egiten ari zatez. Egia da. Irurok niri pagatuko jazue. Gidoia pixka dausten bada, horrikuspena pixka dausten badira, egia da. Outsider izateak ere bat gaxerma. Noski, bigarren kafean ertzetatik ibiltzen gara askotan. Hoixe beha. Gizonezko aktore honenaren saria. Gaur oso, baina, bueno, tira. Gizonezko aktore honenaren saria, Javier Bardem, el buen patrón, Javier Gutiérrez, la hija, Luis Tosar, Maixabel, eta Eduard Fernández, Mediterráneo. Nik garbi daukat, Bardemek. Nik ere Bardemek irabaziko dela uste dut. Betiko lauak dira, ez? Bai... Ze perez. Etxoine, Tosar, Eduard Fernández, Bardem, eta beste zintzen? Javier Gutiérrez. Javier Gutiérrez. Bueno, nik Tosar emango diot. Nik Tosar ere. Bita bi orduan. Bardem eta Tosar. Bai, bueno, gaizki. Hala ere, Javier Gutiérrez eta Eduard Fernández, zuek ere zoragarri zuen pelikuletan, Nik horregatik, enaiz hainbeste zein gustatu zaidanetik, gustotik edo zeinek irabazten eiko nukenetik, baizik eta zeinek irabaziko duela iruditzen zaidan hortatik. Eta zeinek izan duen oi hartzun gehien, Mediterraneo adibidez ez da asko entzun, eta... Ez, nik gainera Mediterraneo zut ikusi zinemaldian izan zen, ez da? Bai. Eta duela gutxi, aretotan estrenatu da, posible da? Balitek ez dakit. Prentxabarren bat jaso dugula, zinemaldiko prentxabarren sortu horietatik. Vale, idatziko ditugu orduan, Goiuri, hemen Bardeme, Goiuri eta Enigo, eta Tosar, Idoia eta Iñakik, ados? Oida. Zin falta zeigu? Lau gaude. Ez zen falta zesari. Apa Goiuri. Taldeko emakumezko aktore honena, gizonezkoen taldeko aktore honena, emakumezko protagonista, gizonezko protagonista, zuzendari honena, pelikularik honena, zin falta zaigu. Ui, asko.
Baina denak ez Denak ez ditugu ditugu esango, ez. Baina gidoia garrantzitsua izaten da. Gidoia, ados. Bai. Gidoietan bi dauzkago. Bi atal, esan nahi dut. Berezko Bai, gidoia original, eta egokitutakoa. Lehenengo sail horretan, El buen patrón, Fernando León de Aranoarena, Libertad, Clara Roquetena, Maixabel, Iziar Boiain eta Isa Campo, edo 3, Juanjo Jiménez Peña eta Pere Altamirak egindakoa. Nik Maixabel. Nik bai. Nei El buen patrón ez zitzaidan pelikula gustatu, itortu behar dut. Ez zitzaidan mezua gustatu, beste gauza bat espero noelako, eta Irantzu Barelak pikaran esan zuen bezala, hau ez da zine sozial, saldu nahi diguten bezala, ez da. Baino, segidoian, esaldi oso onak daude. Bai, dialogoetan, parlamentoan oso gozona daude. Bai. Venga, nik... Are gehiago zen, nik uste dut Maixabelek iraziko dela, nik Maixabelen gidoia nahiko kakotita iruditu zitzaiten. Esan barra daukat. Nik eman diot, Iziar Boiainen ez diot eman zuzendaritza honenarena, eta, bintzat gidoia rengatik. Oso ondo. Bueno, nik Fernando León de Aranoari emango diot, eta zuek... Nik Maixabeli emango diot ere. Maixabel, Inigo zuk ere Maixabel. Esan dezu ez, beti izendapen asko dituna, gero fallo egiten ditula, nik pelikularena eman diot, nubaitetik kendu behar diot. Maixabelek 14 dauzka, hau ere bada oso izendatutako horietakoa, baina, ados, Iñaki. Ondo da, berezko gidoia eta azken sariren badaukagu musikarik onena horrelako ematen. Ez, egokitutako gidoia. Egokitutako gidoia gira. Bai. Baina hor euskal aukera daude. Hori da. Hemen daukagu Julia de Paz Solbas eta Nuria Duño López ama pelikularen gatik. Agustí Villaronga El vientre del mar pelikularen gatik. Daniel Monzón eta Jorge Guerrika Etxebarria Por las leyes de la frontera lanaren gatik. Eta Benito Zambrano eta Cristina Campos Por pan de limón con semillas de amapola lanaren gatik. Aitortu behar dizuet ez ditu dala ikusi. Lauetatik ez dut bat bera ere ikusi. Nik Agustí Villarongari mengo diot. Oso ondo. El vientre del mar. Oso ondo. Nik ere ez dut ikusi, orduan Euskal Herriaren alde kasunetan, eta Las leyes de la frontera. Nik Benito Zambrano eta Cristina Campos Por pan de limón con semillas de amapola ze liburu irakurri dut. Nik ere Benito Zambrano eta Cristina Camposen aldeko apostoa ingo dut, naizetan egoko nuken, etxera etorriko balitz, baina ez zait iruditzen. Hor, interesgarria izango da ikustea, ez dakigu zeinek aurkeztuko duen sari hau, baina agian norbait trabatu daiteke Jorgeren abizenarekin, Guerrika Etxebarriarekin, nahi dut. Beraz, Agustí Villarongari idoiak eta Iñakik ez. Zuk Iñaki zein esan duzu? Nik Las leyes de la frontera esan dut. Etxera, Iñakik etxera. Etxera. Enari nize, idazkari lanak egiten. Oso ondo. Eta idoia ez eta Goiuri eta biok. Benito Zambrano eta Cristina Campos. Gauza askotan koinzitu zuek, Egia da. Ordu goiegi pasatzitio hemen elkarrik. Egia da. Ez da, gertatzen ez da oikoa, baina... Bueno, eta amaitzeko azken saria, goazela segituan keia taldearekin musika munduan murgiltzera berriro, baina musika munduan murgiltzeko musika originala, berezko sorkuntza. Eta hemen dauzkagu, El buen patronen Celtia Montesena, La abuelan Fátima Alzadiri, Maixabelen Alberto Iglesias, eta Mediterraneon Arnau Bataller. Eta nik uste hemen Alberto Iglesiasek eramango duela Maixabeleko musika. Nire ados. Bagea lau. 12. goia izango litzateke Alberto Iglesias entzat, ez dakit norbaitek hainbeste edukiko dituen. Pertsona batek esan nahi dut. Ekoizleren batek, igual. Ekoizleren batek, bai baliteke. Begiratuko dugu. Ikerketa egiteko moduko. Hoxe gure porra. Bueno, astelenean kroketak izango ditugu. Astelenean igual amaitxita dango da. Ikusiko dugu. Gozatu Vintage Travel honekin eta, segituan keia taldearekin izango garagu hementxe, bide batez idoia agur. Entzulei dagokionez bintzat, astelener arte. Astelener arte. Aio, eta zuek geratu bagatu zela gu segituan. Roll
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Beste kolore bat zuten lehengo udek, karrikan eskutik helduta. Aritu gara saio hasieran, egunotan datozen musika berritasunen inguruan, eta esan dugu berritasun bete datorrela ostirala, baina badak gaur bertan diskoa argitaratu duenik ere. Keia taldeak erregaia publikatu du gaur. Eta hori egin duten egun berean, bigarren kafean dugu haiekin zuzenean solasteko eta haien abestiak entzuteko privilegioa. Sortu berri den talde bati buruzko berriak ditugunean, beti egiten dugu galdera bera. Hasi berriak dira edo zein taldetako kideek dituzte talde berri honek? Ona erantzuna. Ez dira hasi berriak. Besteak beste, Arrutiko Intxaurrak, Latzen, Sorkun, Sharon Stoner edo Potenkin taldetako kideak daude. Zein dira taldekideak? Ane Arruti Zarauztarra eta Inigo Ibarrondo, Iker Martínez de Zuazo eta Egoitzolalde Oñatiarrak. Emaitza, ari zarete entzuten guizketan ari garen bitartean eta dagoeneko eskuragarri duzue ohiko leku guztietan diskoa entzuteko. Ane Arrutik berehala kontatuko digu erregaiari buruzko nondik norako guztiak. Ongetorri bigarren kafera. Eskerrik asko. Telefonoa zutan gaur jendearen komentarioekin edo oraindik ez? Ba ez pentsa gehiegi goizto zua lanian pasadeu eta, bueno, ibili da joka, baina, bueno, nahiko lasai oraindik edo ez deu demora gehiegi hartu dana bairatzeko. Arratsaldea Gipuzkoako ruta turistiko egiten ere pasa duzue? Bai, aspaldi Donostian gabe geunden, da Iker Dabilok ara jungea eta Dena kontatu behar dugu, Ane Arruti eta biok aspaldi ekar ezagutzen dugu, unibertsitate garaitik, esango nuke Nafarroako Unibertsitatean Opusean ikusi baluten non bukatu dugun biok, bueno, batez ere Anek, baina bai, biok, susto pixkat hartuko luketela. Eta aspaldi hitz egiten, diskoa datorrean egin behar dugu eta bai, eta bigarren kafea eta auta beste da. Nik uste nuen garbi Tolosan saio egiten genuela esan niola, arke pentsatu ez Donostian egingo genula, ez dugu hitz egin eta batean. Bai, gaur goizean ere bronka gota dit, galdera pareat egin dizkio dalako diskoaren inguruan, inaki. Esan dit, ez nekien bigarren kafeko entrevistak WhatsApp ez egiten zen dituzten, nidan, ara bestia! Konfiantza da honen. Bai. Esan dugu eskarmentua duzuen musikariak zaretela, baina hala ere kirioak dantzan egoten dira gaurko egunean? Bai. Bueno, eta oso azkar esan duzu eskarmentu dunak, bueno, garai batean ibili nintzen pixkat bakarlari moduan, baina ni naiz taldeko no batena, eta beste hirurak eskarmentu duna dira, baina ni hasi berria bezalaxe. Baina, bueno, ez, kirioiek lagun artean banatitu zue, eta ez dira bakarrikan zure gauza. Nerbillo horiek denok ikusten dituzten seguro. Baina ikuste zule oita ni botan hau, orduan, nerbilloan eretzat. Zuko erentxe aipatu dezu ez, Arrutiko Intxaurrak izenpean ezagutu zen genizun, oso era akustikoan, gainerako taldekidek berriz, badatozte oso alde rockero batetikan, metalare bai, azkenen, Latzenek metalagoa zen, heavy metalagoa. Nolabait bi zati hauek hain desberdin eta hain berdin zainetezkenak biak dira keiaren arimaren parte? Bai, nik uste azkenean bakoitzan ibilbideak aberastasuna emateiola emaitzai, ez? Eta azkenean ez dakizu batein nundi joko du, bestean nundi joko du, baina dana elkartzezu eta ondo gelditzea eta ezakit magia sortzea, ez?
Ze errexaten da, ez danak hartzen duzu eta ondo geratzen da, ematen du, hain erresa horrela esan da? Bueno, bai, bere denborak eta bere orduak eta buru guztiak badaude atzian, baino bai. Eta hori, ahots akustikotik edo mundu akustikotikan bizkarrezur rocker hortako lehia, beti kakotxat arteko lehia horretan, uste duzu batek irabazi dula edo oso orekatu geratu dela? Bueno, nik esango nuke ni naizela akustikotik gehien aldendu nahi duna momentu hontan. Nik beti bili naiz bakarrik eta bai bilatzen nula beste zerbait. Eta esan niken rock taldiak eta gehien gustatzen zaitena hori da. Orduan bainekan gogoa beste zerbait iteko. Orduan ez da burrukaik egon. Burruka gehiago onda igualen akustiko gehiago sartu nahi izana beste gitarristak. Eta nik elektrikoagoa edo bai. Eta bide horretan esango nuke zuk irabazi duzula, ze diskoa entzun da normalean ez dakit bakarlaritik datorrenak edo akustikotik datorrenak nahi izaten du momenturen bat, ez hemen akustikarekin bakarrik edo hemen ni bakarrik oso momentu biluzi gutxi daude, ez dakit baden tarteren batez, zu gitarrarekin bakarrik orokorrean beti daude taldekideak ere hor batera, eta uste dut hori balin bazen helburua irabazi duzula berazuk, ez da? Bai, nik uste jende asko adibidez komentatu dizergatik talde izena eta ez bakarlari izenarekin, taldeekin beste asko kiteuen bezala ez, eta nik uste dela nostalgia, euki ez deten zerbaiten nostalgia, zer nahi nun talde bat euki, eta orduan bai daola, momentu guztitan akonpainamentu bat edo bai. Gainera hemen, saioan askotan aipatu dugu tendentzi hori dagoela, ez? Taldea zingura, eta oso ziegi dela noski, ez da kritika bezala, baino taldean inguratzen diren bakarlariek, bakarlari izenarekin, eta nintzen konturatu gaintxezuk esan dezun arte, nola justu kasunetan da kontrakoa. Bai, eta, ni behai ere komentatu nien, ez? Kantuak sortzerako orduan, niken askotan esaten nire kantua diala, bai, oinarrian, bai dia igual nire melodiak, baina bakoitzak indu bere instrumentuakin bere konposak eta lana. Ordunen, azkenian, talde izena jartzea bai da aitortza bat taldekide bakoitzai, behaiekin duen lanagatik, nik uste kantat dala, nik egin deten bozeto horrek ni ez nahu emozionatzen. Gero forma hartzen du nian musikari guztiakin horrek bai, hoiek dira kantuak azkenian, ez? Musika ekoizpenaren kreditua sinatu beharko balitz, keiak sinatuko luke kasu honetan. Ekoizpena, konponketak, jaztelan hori taldearena da. Hori da, bai. Azken finean ez, galetu bergen ezun justu nola zen abestien prozesua, eta zu jaman dezu pista hori ez, bozeto hori edo bizkarrezur hori zuk ematen diozu ez edo arroparik gabe dagoen maniki bat eta beraiek dijoazte jazten eta horri ematen forma guztia. Bai, eta gaina nik ez nien prozesua izan da nik esan duen bozeto hori edo bizkarrezur hori sortu ez eta junaiz pasatzen taldekideai eta piztaik edo nik nundik nora jo nahi nun eman gabe. Orduan, esango nuke horreken kriston sorpresak eman dizkitela, ze zuk buruan beti dakazu, ez? Kantu honek bateria eman jungoa edo gutxi gora bera, eta usteten asmatu deula hori ez egiten. Hau da, eman da okurritzen zaizuna, egin, orduan, jungea bakoitza bere aldetik sortzen, nik bateriari pasa, bateriak bere idea bota, gero bajuak hori hartu, bajuak beria sartu, gero igual ikerda bilok gitarrak landu bion artean, eta bai, horrela izan da prozesua, bai. Orduan bakoitza bere etxetikan edo bere aldetikan joan da egiten, eta gero gustartu dezu dela. Hasiera, bai, hori da. Bai, ze hasieran bazan asmoa, ni beti esaten nuen, disko banaetin, eta batek zantzian, deja vu bat eukiet, ez da gizien bat alizaitu izuten ja hori. Eta, bai, disko banaetin, baina jarri inberdezu hortara, eta orduan, bai, jarri ginala bakoitza bere etxetik lanian, eta baina zea bat hartu ez, disiplina bat, edo, ohitura bat, lana inetxian, eta gero bai, lokalian, dana findu, edo dana, niko laingo nuke, edo ez, baina,
Bintzat, lan hori aurreatuz, bueno, nahiko zaila izate dugu elkartzen, gaina pandemia erdian elkartu aurrenengo aldiz, orduan, bilatu dugu metodo bat, aurreatzeko gauzak, bakoitza bere aldetik lan inda, eta gero elkartzen badanako bora biltzeko. Zenbat urte ziren, markatu inaki, arrotiko intxaurrekin aritzeari utzi zeniola, edo geldik egon zarela? Utzi, ez dutela, inoiz utzi, baina, bueno, osea, ez dakit. Igual urtean kontzertu bat, lagun batek eskatuta, maketa da 2012koa. Galdera, benetan egin nahi nuen galdera, honakoa da. Diskontan biltzen dituzuen, keiaren diskontan biltzen dituzuen komposizioek, zure bizitzaren ze zatiri egiten diote referentzia. Legia, noiztik datozen komposizioek dira, azken hilabeteetan, azken urteetan, non kokatzen dira gutxu bera zure bizitzan? Batzuk badia garai hartakoak. Osea, igual 2013, 2014, garai hartakoak. Eta gero, badago bat ez nuna inoiz jo, berandu izeneko adibidez. Eta juna iziten, izan da suelto iten jundakoak, eta urte horietan zehar. Ondo, azken urteetan zehar beraz. Azken urteetan, ondo batu zaizu. Nik galdetu behar nuna aurretik zen, zuke patu ezun déjà vu horrekin, talde bat egin nahi dut, zin momentutan izan zen una, orain, jarriko naiz, zuke patu ezun disiplina horrekin, pandemiak lagunduzun horretan, aurretik izan zen, ze momentutan izan zen un, orain eta ja ez dut segiko esaten, jarringo naiz honetan. Nik uste, horra didez, Ikerrek asko lagundu ditela, nahi dezu orduan, hasi grabatzen, hasi norbaiten bila, osea, zango dugu, ekintza plan bat ingenula ez. Zebestela beti orgatzea amets batian edo desio batian, esan nionean nahi nula eta behak zantzianian lagunduko ziala, orduan guazen aukeratu zein dazkasun, grabatu, guazen bateria batei laguntza eskatzea, guazen ze gehiago behar duen kantuak behiratzea, eta ja hor, zinintzen pulamentu aiten behingoagatik. Abestien izenburua parat esan dituzu ez, baina izenburui erreparatzen badiegu, hor dago, ezarazu, berandu, damua, hasieran entzun dugun lehengo udak hobeak ziren, ez dira bereziki optimistak. Zeri kantatzen dio keiak? Ez, beti esatea, kanta alaiak itia zailo dala, ez? Beti hola, ez dakit, tristuratik edo errexo dala, edo... Eta ez dira, esango nuke ez dira bereziki triste neon momentu batian indakoak asko, errexago bat atzaizulako tristura zitzeitia igual, ze pozik nahon edo beti kursia irutzea igu, ez? Bate minuta naho edo pozik naho asko zailagoa da esatia, ze bizitza kakadana. Eta pozik ez egotak ere laguntzen dulako zur zertan triste izan behar zentzen bezala, baino? Barrenak askatzeko gogorretan, ez? Bai, igualen, benetan geizki zaudenean, igualen, ez dezu. Eta gero, bai konturatu naizela asko, badaudela ideia batzuk kanta ezberdinetan errepikatzen dianak, adibezen, azala eta mamian, hori, intxaurrakin horrekin hasi nintzalako ez, nola dan, kanpotik ze gogorra gehan batzutan, eta barrua askotan biguna, edo auskorra, edo gero zer erakusten deun kanpoa, zer barrura, guain adibidez, Instagram eta kontu hauekin gehiago areagotu dana, ez? Konturatu naiz badaola ideia hori bastante errepikatzeana kanta batian baino gehiagotan. Ino gozakit, eskatuko digu lehenengo abestia entzuteko, edo horrenakagun zalantza hori argitzen saiatuko gara? Bueltan argituko dugu. Bueltan hobeto, ez? Venga, zein izango da lehenengo kantuan, Joko deu badu, dala diskoa zabaltzen duen kantua. Oso ondo. Zerbait kontatu nahi dugu kantuaren inguruan, edo entzuleak interpreta dezala libre? Bai, libre. Bauaz.
bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan keia eta euren badu kantua, nahi duzunean. Badu begietan malkorik, badu erraietan beldurrik, badu besoetan zauririk, badu Badu begietan argirik, badu erraietan ametxik, badu besoetan indarrik, badu ere baitan gordetan duen guztiak, ere baitan gordetan segitzen badu. Argi malko amets, beldur indarta zauri guztiak, une batez soka eten eta askatzerik balu, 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 balu. Hortxe, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, keia taldearen lehena badu eta Ane Arruti laizzer izango dugu berriro gurekin. 19 minutu arratsaldeko 6 arte, ikusi behar dugu, bixi ez da egite elkarrizketa, beste abesti pare bat, asko daukagu egiteko, eta demoraz joiztu xamar. Zer nahiago du Ane Arrutik 3 kantu jo, entrevista luzatu, 2 kantu jo. Ez dakit, Pentsatu bitartea. Piskat ematia, zulen horri bilizat ez dakize... Badauko gomen zalantza, baino ez uste dut Iñaki nahiko zalantza inozoa dela, besterik gabekoa, lasai. Jende hona bea, horrokorrean. Katarteka. Jatorrak. Boto, Iñaki. Bale, ez, zalantza esan, simplemente handitzen naizenean abestian, kantatzen dezun moduan, handitzen oso asko juntatzen dezu silaba, eta nik aletzen dion, handitzen denean esaten ari da, edo hiltzen denean esaten ari da, naita egindako zerbait da, guri bururatori zaigun zerbait da, eta hortxe, guri gatu zaigu kuriosidade hori. Entzuten da, handitzen dela esaten dezuna, baina ez dakigu naita eginda dagoen silaba horren elkarketa, edo kasualitatea izan da.
ez. Ongo zan, baina ez handitzen naizenean. Itxain, 3 minutu atzera ingo dugu, eta esatzazu baietz, eta hola, mendik aurrera esan dezakezu. Bai. Entzungo dugu, sortzaileak barruan hain garbi dauka esaten duena ez duela zalantzarik egiten. Ja, arnasi gabe gehatutan neola grabaketan eta hola xejuntzala. Bueno, grabaketanek badu zerbait berezitik. Beran grabatu duzu Inigo Irazogirekin. Ez dakit ziur, elkarrekin grabatu duzuen, banaka grabatu duzuen. Bai, grabatu genitun, 2 egunin genitun danok elkarrekin. Salaberian Laurok batea jotzen. Eta gero bai gainontzekoa sartu genula hotsak eta gitarrak, perkusioak, bai. Eta Inigo Irazogiren inguruan askotan hitz egin dugu bertan hemen inguruan mintzat analogikoan grabatzeko sistema bakarrenetakoa edo honenetakoa duelako. Disko analogikoan dago grabatuta, digitalean grabatuta, hor Inigok egiten duten mix horietan? Analogikoan. Analogikoan dago grabatuta, zintatik eta modu tradizionalen, eta hortxe diskoak dauken nortasunaren eta sonidoaren... Nastutze zean arrebobinatu, eta... Bai, xarma dauk horrek ez da. Buruko minak ere ematen ditu. Bueno, Inigo Irazogirekin aritu gara gaur goizean, nahizu sekretutxoren bat kontatuko dugu, nolakoa izan zen grabazioa. Arek ahotsa eskutatu nahi zuen, baina idatziz behintzat kontatu dugu. Nahiko libre utzi duzuela, bai sonidoaren bilaketan, bai mikrofoniaren aukeran, zuke bazenuela lehenago egindako beste lan batzutatikola estudioarekiko gogo bat edo, eta Ikerrekin erreferentzia besti batzuk entzun zen dituztela, gustua pixkat ezagutzen laguntzeko, eta orokorrean bilatu duzuena dela soinu oso naturala, zuen sonidoarekin errealista zen produkzio bat edo soinu ejekuzio bat. Eta material aldetik, eta nik holakotan pixkat frikismora, eta ze mikromota, zintako mikroak edo besteak, eta batez ere burruka izan dela instrumentuari sonidua bilatzen, bateria ondo afinatzen, oinarrezko soinu hori lantzen, gitarra garbizati gehienetan instrumentu aldatzen genuen, mikrofono aldetik, nahiko izan da gustoko soinu bat lortu arte. Hori kontatu dugu Inigo Irazokik, baina nolako izan da zuen esperientziarekin lanean, ados. Egia esan oso gustua gelditu gea berekin. Ez genuen ezautzen eta berekin lanitia gozada bat izan da. Dakan lasaitasuna danok urduri gaudenian beak transmititzen duen lasaitasuna, nola bilatzen duen soinua. Nik esango nuke batez ere grabaketa aurretik iteula lan asko. Ez grabatuta gero honei efektu jarriko jo, ez. Soinuaren kaptazio asko lantzen duen horietako, ez? Nigoratzen naiz egoitze ontzanean bateria probatzen, gixajuak pasazitun ez dakizen bademora bateria jo, Inigo izan bitartean soinua bilatzen, ez? Eta hori asko lantzeu, nik ere hau txaiteko, ez dakizen mikro probatu zitun, kantatu eta hobeto, ez ustez bestia hobeto, gitarra ere nineria eraman nun, guriak eraman genitun, eta han grabaketan bertan, izan zian probatu, antzekan behaken Luberriaga Lutierrak indako gitarra bat, eta probatu horrekin, eta horrekin kanta batzuk ere grabatu nitunik. Eta esan dunakin ados, eta oso guztua iuligea berekin, Grabazioa arraxa izan da neurri batean, ze COVID-ek ere harrapatu zintuzten hor erdian, eta dena pixkatan kazora jarri zuen prozesu ez da? Nik uste jauitu gehala, vale, aurrea. Grabaketa erdian gehatu berri izan genuen, gero taldekide batek ere emantzun, gero beste batek, gero, Nasketak ere pixkatola distantzian, eta ez? Baina, jazta. Ja, pasada, eta... Garbo izan galdetu diodan gauza bazan inaki, eta
Arretu zait. Ea viniloan atera bartu zen diskoala, ez? Eta hor esan ditu, entrevista WhatsApp ez da litiezu eta... Azarretu naiz. Goizeko sortziterriak zian, eta goizeko sortziterritako nire presak eta... Bai, zu oso esna zinean, ni oraindik martxa hartzen, baina bai, goizetik... Pixka borde sonatu du, baina azarretu naiz. Lehen azaldu dugu, konfiantzaren justifikazioan denak zuela tokia. Bueno, nasketak Inigo Irazoki berak egin ditu, laguntzaile izan duzu aipaturiko lau musikari ez gain, Andrea Lopetegi, ura garan ahotsa gehitu diona. Jonan Ordori garen mamia estudiotan egin duzu masterizazioa, grabazioa, aipatu dugu Inigo Irazoki Atala estudioa, beran, Nafarroan, eta azalaren diseinua Iñaki Landak osatu du, eta horrekin, gaur dagoeneko plataforma guztietan entzun gai dagoen diskoa. Diskoa fiskoki eskutan duzu dagoeneko, edo... Bai, ekarritu, gero... Banaketa. Ingo du banaketa. Bai. Eta... Aipatu dezunez, barkatu jazue, eskain naiz ikusten zure buru gainean, Iñaki Landan lamina bat. Egia da. Hau Iñaki Landarena da, bai. Gure diseinatzailean lamina bada. Goiuri eta Maitenak oparitu zidaten, eta hemen utzi dugu denontzat. Baina Zaporeak proiektuaren, eta akaso Zaporeak eta hemen elkarlanen babazen honez, Mediterraneorekin edo... Ezen Zaporeak eta Iñaki Landa. Iñaki Landa gutxutxik, euren lamina hau, eta duela gutxi Liam O'Maunley, Amaia Elizaran dantziarekin, oraintxe bere arima ikuskizuna ari den musikari irlandarre ezaguna hemen izan zen, eta han eserita zegoela zegoen flipatu, eta esan, ze ona ez, eta seginen pixka eta azaltzen, da esan ingelesez da. Ez azaldu. No borriz, ez da behar azalpenik, ez? Bueno, gomen ari gara, baina oraindik ere aurrera egin nahi balin badugu, bixi joan barko dugu bigarren kantu hori eskatzera, eta bigarrena hiltzen nahi zenean izango da? Ez, zein da bigarrena? Ez arazu ingo dugu? Irurako denbora balin badago? Edo handitzen nahi zenean nahi dugu? Zen nahiago duzuin. Zein ziurtatuko dugu bigarren kantu bezala kabituko zeigula? Venga, bakit kapritxua dakazula handitzen nahi zenean. Venga, bigarren kantua, bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Keia eta euren handitzen naizenean kantua. Handia egiten naizenean, handia egiten naizenean, besteengatik negar egiteari utziko diot. Handia egiten naizenean, handia egiten naizenean, zoriontxua zan nintzela sinistuko du. Mustroak akatuko ditut, ispilu guztiak apurtu, begiak irekita amestu, txikizan nintzela oroitu, marrubiak eundaka irentxi, izarapean oiu. Itzen aizenean, itzen aizenean, itzen aizenean, itzen aizenean, itzen aizenean, itzen aizenean, itzen aizenean.
Handitzen naizenean entzun dugu, eta oraindik baditugu minututxo batzuk Ane Arrutik aurre egin diezaion Goiuri Ezeizarandiaren sarraskiari, eta horrela esan da, betiko kontua, beldurgarria dirudiela, baina gero, uste baino horrexago gainditzen dute, alare kaskoak jantzi, Ane, eta hauxe da datorren tartea. Sarraskia. 6 minutu arratsaleko 6etarako, beraz Goiuri hartu eta jaurti. Bida, ez ondo, jarri diazu, bi kamera jarri diziazu hemen inguruan, orduan ez dut aneren aurpia ikusten. Orduan, botako izkiot galderak, eta nola, ez duten bere aurpia ikusten, beraz, lehenengo galdera oraintxe abestutako abestiarekin lotuta. Handia egiten naizenean, bestengatik negar egiteri utziko diot, handia egiten naizenean, zoriontxoa izan nintzela sinestuko dut. Orain disko bat atera duzu, baina txikia zinenean esaten zenuen ama, ita, osaba, andereño, disko bat eduki nahi dut handia naizenean? Ez dut uste, baina, familian beti musikari pila badaude, orduan esan gabe, beti onda gitarra bat inguruan, orduan, bai. Eta noiz iritsi zen momentu hori? Buruan klik egin eta esan zenuena, bai, hausartuko naiz. Nik uste, gitarra jotzen beti, baina nik uste nire lehenengo kantak edo hasi nintzala, 24 urtekin, olako bat bai. Oso ondo, urrengoa. Autoak garajetan utzi eta autobusa hartzen genuen, umorea bizi den lekuetara joateko. Non bizi da umorea? Galdera ona. Ez dugu aipatu, baina justu hitzoiek ez dian eriak, badaude diskoan bi kanta Jon Garmendia Txurian hitzak dianak, eta hori beria da, orduan, igual behar galdetuko jo. Txuriari galdera asko azkago egiteko. Bai. Beti agertzen da gure saioan batetik edo bestetik. Eta azkenekoa, eta galdera hu beti egiten dugu edo egiten dut, abestiak esaldi bakarra duenean, adibidez Mikel Urdangarin etorri zenean ere egin genion, ze esaldi bakarreko abesti bat badu, eta zergatik esaldi hori nork esan du berandu, esaldi hori aipatzen duzu abesti batean, zergatik esaldi hori? Esango nuke, esaldi hori izan zaren ni autokonbentzitzeko utzi neharritiai da, intzazuzuk zerbait, ez da etorriko inor zuzalbatzea. Eta, esango nuke hor, dao, oinarrian, anarin kantu bat, oreinak izenekoa, eta hor aipatze du esaldi bat, nahi grabatuta gatu zitzaitena da, eta denborarekin oraindik ezura bihurtu zen honezkero ez. Hau da, beti, ingo dut, ez, handitzen naizenean ingo dut, eta inoiz ez, orduan esaldi hartu nun behin gitarra eta zintzen jotzen, eta esaldi hau atea zitzaiten, eta nork esan du berandu, ez dakit, disko bat ateratzeko, talde bat eukitzeko, lan ez aldatzeko, ez dakit, ikasten hasteko nahi dezuna, bakoitzak, uste dela esaldi bat bakoitzak beria iteko modukoa. Oso ondo, gainditu dezu sarraskia. Eskerrik asko. Berandu ez da, baina 2 minututxo geratzen zaizkigu arratsaleko 6etarako, eta hemen estresarekin jarraitzeak ez du zentzurik, beraz, berandu kantua entzuten utziko diogu saioari bere momentuan amaitzen. Ane Arruti plazar bat izan da, eskatu behar diogu barkamena, bai Aneri eta bai Ikerri 3. kantua prestatu eta horrentzako denborarik ez dugulako izan, baita ez zehazteagatik gure laborategia non kokatuta genuen, eta baita entzulei ere, euren 3. kantua utzi diegulako, baina diskoa osori daukazue behar bezala entzuteko plataforma guztietan, eta kontzertuak ere badatoz, eta ez gutxi gainera, ane? Bueno, 4 ditugu hain, larun bat hontan hasiko gea... Gare hauetan 4 asko da, Bai, eta aurretik bat genuen berez hemen Tolosan, bertan bera utzi hori izan genuna.
Eta, bueno, hasiko gea oinatin, urrengo astian zarautzen, eta gero, inguruan, Orion eta Getaian. Sare sozialetan keia taldea bilatu eta bertan izango duzu informazio guztia. Eta esan da bezala guk agur esateko ordua badugu. Kakapila, gozatu, Ikerri ere eskerrak, ez diogula ezer esan, mi esker Iker, eta zurian, eta izango dugu elkarren berri eta jarraituko dugu keia entzuten eta gure entzulei entzunarazten ere. Oso ondo, eskerrik asko. Iñaki Lasatura datorren asteazkenera arte. Hoxe bea. Zein datorkigu, lehen aipatu dugu? Bizaldi dator, gartxot eta bizaldi darrak. Irudia, baina, bueno. Bai, hori da. Eta goiuri zeizaran, diazu bihar hementzara ez da. Bihar arte. Entzule, zuri ere bihar arte, arratsaleko 4etan hemen izango gara, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean, bai, gure Tolosako laborategian. Izan ondo guztiei, eta bukatu ondo asteazkena dagoeneko astea, ja, balantzan bestalderuntze ari da bide egiten. Keep calm and bigarren kafea.